Badatoz Gernika Lumoko jaiak, abuztuaren 10ean hasiko dira jaiak, San Lorenzo egunez, Lurgorri auzoan, bertan txupinazoa, mesa nagusia, erregelak eta dantzak, herri baskaria, musarin txapelketa, familientzako zirkua, herri kirol erakustaldia eta bertsolariak izango dira abuztuaren 10ean. Abuztuaren 11an tortilla txapelketa, xaiborren festa eta buruhandi eta txokolatadak kontzertuekin batera. Abuztuaren 12an 7:30 eskupilota festivala izango da eta 8:30 abuztuaren 13an kontzertuak kolpeka eta feline. Abuztuaren 13an gaueko 9:00 Jaialai frontoian Zesta Punta Gernikako Gran Eslana aurre finalak. Abuztuaren 14an bezperada egunez nazioarteko Zesta Punta txapelketaren finalak izango dira 10:30 ordubietan amaiera eta sari banaketa, 7:30 elizkizuna Andramari Elizan, 9:00 laurden gutxitan pregoia, txupinazoa eta jaitziera, eta ostean musika, erraldoiak, goxuan saltza eta dientes de luna eta oxabiren kontzertuak. Saraspe plazan testing programa izango da gauerdiko 12etan. Abuztuaren 15ean Andramari egunez, dian 11etan mesa nagusia gargantua, euskal kantak, Lumotik Merkuriora goitxibera jaitzira 4:00 arratzaldez eta 5:00 erraldoi eta buruhandien konpartza. Horretaz gain, familientzako txokoa izango da, bertsolariak, familientzako ikuskizunak eta kontzertuak The Clams eta Merina Gris. Abuztuaren 16an, Diana, mesa nagusia, Zesta Puntako Gernikako Gran Eslana, egingo taldea, familientzako txokoa eta aparjaia, gargantua, Gernikako garrafia eta txistorra dastapena, ikurrinari omenaldia herriko ekitaldi modura, euskal kantak eta sukalki txapelketa. Ostean, Baskari herrikoia, familientzako txokoa, gaztentzako aparjaia, erraldoi eta buruhandien konpartsa, familientzako musika emanaldia txikirrok, sakatu elektrotxaranga, larraindantza herrikoia eta zu artifizialen ikuskizuna. Kontzertuak The Riff Trackers eta Susan Santos. Abuztuaren 17an, gargantua, kitxu taldea, San Roketxu mosorroen desfilea, tukatuka da batuka da, kale antzerkia eta kontzertuak, Porko Bravo, Urratz eta La Eskabadora. Baita suskot sesena, baita kulero, faja, tanga eta kantontzillo lasterketa. Eta abuztuaren 18an, besteak beste, gargantua, jubilatuen briska eta mus txapelketa, gaztentzako txokoa, herri kirolak eta ut taldearen kontzertua. Ostean, Errenteriako San Bartolome jaiak.